Zuen atzetik Doaz hogeita bi Jokaldi bikainak da Hamaika opari Futbolaren munduan Kontu zaru gari Euskara jarta ezagun Bertain jokalari Zoropila, zoropila Ostiko talokazpila Arratsaldeon, arratsaldeon, kaixo denoi, arratsaldeon baino gehiago akaso eguberrion eta urteberrion ere esateko garaiak pasa dira, ez dakit, urtarriak 7, nik beti daukat zalantza Jose Mari, ea noiz arte esan behar den urteberrion, gaur esan behar da urteko lehen saioa dela, eta aurrez aurre ere ikusi garen lehen aldia dela, beraz, hasteko Jose Mari, ez dakit berandu egin, baina urteberrion. Bai, urte berri on, Josu. Bueno, zurekin lehenengo aldia ez. Zurekin nagoena, beraz, bueno, ez da berandu nik uste urte berrien esateko. Zalantza daukat, martxoan ikusten ez du lehen aldiz pertsona bat, horre esan behar diozuna ez, baina, bueno, inoiz ez da gaizki urte berri on opatzea beste bati, zerbait ona da. Eta, bueno, hemen gaude, 2026a, Gabonak Euskal Herrian disfrutatu dituzulakoan, ez zaitut ikusi, hori ere egia da. Bai. Zure lehentasunen artean argi dago ez nagoela, baina bueno, gure bikote eztabaidak beste momentura baterako utziko ditugu. Bai, kasu honetan, bueno, nire gabonak gora beratxoak izan dira. Besteak beste gaixo ebili naiz. Eba. Ia astebete ez, baina egun asko bai. Dakizu, aipatu genituen bazkari, afari horietako batean, ba, ez dakit, hanka sartu nuen, auskalo. Baina ondoren, ba, ondo ezik egun batzuk. Eta nire gabonak, ba, bueno, motx xamarrak izan dira, baina hementxe gaude eta urte hasteko gogoz, bai, bai. Bai, beti dago ondo ez, maite dagoen jendearekin elkartu, noiz hemen, urtean gutxiagotan ikusten ditugunak, ere lagunekin ere, ba, ospatu, ez dakit, Eguberri eguna, urte zer eguna, San Tomas eguna ere aurreko saioan aipatu genuela, bertan ibili nintzen ni, eta ederki asko pasaron ere bai. Ez nuen aukera izan, pospolin txarria ikusteko, Donostiako Konstituzio plaza edo plaza berrin, baina egun polita, eta Gabonak orokorrean, ba ondo, jende asko gaixotzen den garaia ere, gaina eguraldi aldaketa asko, ez? Bai. Ba, bilera asko eta, baina bueno, ja osatu bali mazera, ba, berri ona guztientzat. Halaxe da, halaxe da. Gaurkoan beti bezala errepasatuko ditugu, ba, gaurko egunez jaiotako futbolariak, lehen ibili naiz begiratzen eta pare bat atera zaizkit, besteak beste Julen Guerrero ondia, Hombre. gaurko egunez jaio zen, oraintxe bertan zehazki naiz gogoratzen ze urtetan, baina ondoren ere Realeko kasuan ikusi dut gaur 3 jokalariren urtebetetze eguna dela, okerrez banago. Ruperez, Jangel Herrera eta Brais Mendez, hiruak egun berean jaiotakoak. Beraz, ba, bakit haiek ere soropiaren entzule zidelak direla, batez ere Jangel Herrera, beraz, ba, hemendik zorionik beroenak opa dizkiogu. Bai, kasualidade handia, talde bereko 3 pertsona egun bereina jaiotzea. Baina, bueno, bai, zorionik beroenak, beraiei, eta baita Julen Guerrerori, Atletikeko jokalari ondienetako bat, askorentzat ondiena, baina jokalari puska izan dakoa. Bere naia Realen ibilita, semea ere hor dabil, oraintxe ez dakit nun, baina futbolen munduan ere bilbidea egiten, bueno, mira, zozu familia kirolaria, futbolaria, kirolaria naino gehiago. Nahiko galduta daukat orain bere semea, badakit Amori bietan ere ibili zela, Alabesen Arrobian ere bai, baina oraintxe bertan nuke jakingo non da bilen. Okerrez banago, Arente irontzegoen, ez dakit jarraitzen duen, bertan, baina, bai, hala da, Arente iron jokatzen du, orain dikan gaztea da, 21 urte, baina, pixkat, kanpotik ikusita, pixkat atzera pauso txiki bat eman duela bere ibilbidean, esan daiteke, ezta? Real Madriden Arrobian ibili, Roman, Alavesen, eta gaina Arente iron dago, bueno, ea nondik nola di joan, bere
bere kirol ibilbidea, baina, bueno, zorterik onen ere bai, Julen Jon Guerrero gazteari. Nik beti futboletik pixka aterako naiz, eta gaurko egunez ere Lewis Hamilton jaio zen. Ara, Ez gidari dakit, bikaina. aurrekoan boxeoa aipatu genuen. Boxeoa, por cierto, Pedro Mari Irigoyenek telebista uzten du, ez dakit zenbat urte eta gero. Bai, Hainbeste ostiral gau alaitu izkigula boxeo izarekin. Baina, bueno, esan izun bezala boxeo zale hauntiagia naizen, enintzen izan. Ba, eta bat formula zalea ere ez gehiegi, baina zuk norbait aipatu eta ezagutzen. jubilatu egin zaigu, Jose Mari? Ez dakit hori Bai, kasualitatea den, baina... ez dakit Lewis Hamilton ere jubilatu egingo den orain. Baina, bueno, nork ez du ezagutzen Lewis Hamilton, ni hori, esan bezala bat formula zale handiegi izan gabe, ba, sekulako, sekulako gidaria, bez? Bez, hainbat eta hainbat munduko txapelketa irabazi ditu. Bai, bai, bai. Ba, pixkanaka itzuliko garan, nahi baduzu futbol mundura. Aipatu Bai, dugu Gabonetan akaso ez dela futbol gehiagirik izaten, baina gaurkoan aipatu nahi dugun txapelketa bat Gabonetan hasi zen. Zehazki San Tomas egunean, abenduaren 21ean, hasi baitzen Afrikako Kopa Marokon. Geroztik hortxe dabiltza, jokatzen, Gabon gauean, 24ean, 31ean, bueno, Gabon guztietan zehar izan ditugu partidak. Oraintxe bertan final laurdenetan daude, atzo jokatu ziren final zortzirenetako azken kanporaketak. Ez dakit partidaren bat ikusteko aukera izan duzun, edo pixka bat txapelketa jarraitzen ari zaren, Afrika Kopa zale altzara. Ez dakit zalea naizen, baina bueno, beti da, ez, nazioarteko futbola beti esaten dut, naiz eta guk zoritxarrez oraingoz selekzio ofizialek beti gustora jarraitzen duten futbol mota bada. Eta bueno, horrelako txapelketak, ba, Eurokopa edo Kopa Amerika izan daitekena, ba, eta orain urtarrian, ba, Afrikako Kopa, ba, oso interesgarriak egiten zaizkit. Kuriosoa ere, mundial bat dagoen urte berdinean Afrikako Kopa jokatzen egotea, baina okerrez banago, urrengo ediziotik aurrera, lau urtean behin egingo da, ba, mundiala edo Eurokopa egiten den bezala. Ze orain arte bi urtean behin egiten zen, baina hori, okerrez banago, hori irakurri nuen. Nik uste hobeto dela, zen Mm. mundial baten urtean ez Afrika Kopa ere jokatzea, ba, ez zait bat ere, ez dakit, erosoa egiten ari behintzat. Eta ikusi daitezke, ba, selekzioak, ba, Nigeria adibidez, maila handia ematen, baina mundialetik kanpo gelitu dela, Bai, eta beste aldetik ikusita, Cabo Verde, lehen aldiz mundiala sailkatu, eta Afrikako Kopan ez dago. Ez, ba, horrelako gauza arraroak ikusi daitezke, ez? alaxea. Argi dago, mundialak prestigio duela, prestigio indiogo duela, eta nik uste futbolari batek irabazi dezaken edo jokatu dezaken txapelketa handiena dela, baina ez, Afrikako kopan, selekzio bat ez egotea, eta mundialean egotea, ba, deigarria egiten zait. Ba, ondo baritzuzu pixka bat errepasatu ditzakegu final zortzirenetan izandako emaitzak, eta gero ba, bihar edota etzi jokatuko den final laurdenetako partidak ere errepasatu ditzakegu. Final zortzirenetan Mali eta Tunisiaren artean Mali ateratzen garaie, 2-1. Tunisia esango nuke azkeneko munduko kopetan ba, beti jokatzen da bien talde bat dela. 2026ko munduko kopan ere izango da, baina Bai. ezin izan zuen Maliren aurka ezertxo ere egin, beraz, kanporaturik geratu dira. Senegal 3, Sudan 1, ez ustekorik gabe, aurrera Senegaleko mutilak. Egipto 3, Benin 1. Bolikosta 3, Burkina Faso 0. Algeria 1, Kongoko Errepublika Demokratikoa 0. Gainera den nik enuen partida ikusi, baina luzapenean 119. Minutuan ba, ikaragarrizko golara sartu zuen Algeriako Bai, aurrelariak, ikusi nuen, bai. eta final laurdenetan dira. Hemen, Kongoko Errepublika Demokratikoaren kasuan, esango nuke ba, Afrikako kopa guztian deigarriena izan dena Armaietan gertatu dela. Hortxe Armaietan bazegoen zaletu bat ba, partida guztietan, Kongoko presidente izandako Patrice Lumumba ba, omenaldia eginez, bere, bueno, ez dakit, mozorratuta, eta nolabait Patrice Lumumba izan ohi zuen itxurarekin Armaietan egonda partida guztietan, zutik jarrita, besoa goian duela, eta hortxe, mantendu da geldi-geldi, bere asmoa esan du, ba, bueno, Patrice Lumumbari pixka bat omenaldia egitea zela, bere garaian okerrez banago
antikolonialista eta Kongoren independentziaren alde gogor lan egin zuen pertsona izan zen. Okerrez banago independentzia lortu ondoren lehen presidente izatera ere heldu zen. Baina garai Mhm. hartan oraindik ere Belgika, Kongo eta beste hainbat herrialderen artean interesa handiak zeuden, batez ere Kongon aurkitzen diren hainbat eta hainbat baliabide natural eskoratu nahi zituztelako, eta Patrice Lumumba presidentea, 1961 urtean hil zuten. Zehazki ez dakit nor izan zen hiltzailea, baina badakitena da, hori, presidente postua lortu berri zuen horretan, 1961 urtean, hil egin zutela. Beraz hori harmailetan izan duen, esango nuke, bitxikeririk handiena. Txapelketa honek baduelako hau, ez? Oso txapelketa berezia da, xarma berezikoa, baina goazen markagailu guztiekin amaitzera. Ondoren Nigeriak lau, Mozambike huts, Nigeriak jokalari oso ona ditu, baina batez ere goian hor aurrelari postuetan beste maila bateko jokalariak ditu. Hego Afrika bat, Kamerun bi, eta bukatzeko etxean jokatzen dabilen selekzioa, Moroko bat, Tanzania huts sufrituta, baina etxekoek ere irabazteko aukera izan zuten. Eta final laurdenetan partidak hauek izango dira. Mali, Senegal alde batetik, Egipto, Bolikosta, Algeria, Nigeria eta amaitzeko Kamerun, Marokoren aurka arituko da. Bai, gelditzen diren 8 taldetatik nik uste Afrika mailan batez ere 8ak selekzio indartsuak direla eta ezagunak. Maroko nik esango nuke etxean jokatzen ari delako gainera, favorito handia dela, baina bueno, Nigeria hor dabil, nahiz eta mundialetik kanpo gelitu den, eta Kamerun biak kanpo gelitu dira errepeskan, baina selekzio indartsua dira. Argelia beti hor dago, mundiala jokatzen ditu, mundialean ere egongo da. Bolikosta gaur egongo txapelduna da, duela 2 urte pixkat modu arraroan irabazi zuen, ez dakit gogoratzen zeren pasatzena. Ez? Kanpoan gelditzeko zorian zeuden, eta guztiz ofiziala egin aurretik beraien kaleratzea, kanporatu egin zuten, ende hautatzailea, baina gero hirugarren postuan egiten ziren batzuk sailkatzen ziren, azken momentuan gol batengatik edo sartzea lortu zuten, hirugarren postuan, entrenatzaileak kalean zela, eta entrenatzaile berri batekin ekin zioten bigarren faseari, eta txapeldun izaten bukatu zuten, Bolikostakoek. Esan dugu, txapeleta berezia dela, xarma Bai. berezia du eta horrelako gauzak gertatzen dira. Eta nik ere esango nuke, esan duzu moduan akaso favorito nagusia eta gainera etxean jokatzen duela jakinda Maroko dela, baina nuke inolako ezustekorik baztertuko bazpare. Bai, hori. Eta gero Mali egia esan 3 punturekin pasa da, hurrengo fasera, 3 partidok berdin egin zituen, lehenengo fasean, baina gero Tunisia bigarren mundialen egongo den selekzio dela kaleratu du, beraz ere kontuan hartuko selekzio izan beharko da, eta gero ere Kongoko Republika Demokratikoa mundialen ez barkatu errepeskan dago oraindik ama kalean gelitu da, eta Hego Afrika ere mundialean egongo dela, Kamerunen kontra kapoan gelitu da. Beraz oso txapelketa irekia, eta naiz eta Maroko izan daiteken pixkat favoritoagoan, nik ez dut favorito nagusiak ikusten. Esango nuke, geratzen diren taldeetatik, euskal talde batean jokatzen duen bakarra Boyomo dela, Kamerunekin. Bai. Ez dut enago ziurre, beste selekzioren batean topa dezakegun beste jokalaririk, baina esango nuke euskal taldeetan dabilen bakarra Boyomo dela. Hasi nintzen begiratzen Malin Musa Diarra zegoen, alabeseko jokalaria, baina esango nuke min hartu zuela txapelketa hasi aurretik, eta beraz ez dagoela deialdian. Baina, bueno, ea Boyomo noraino iritsi daiteken, kasu honetan aipatu dugu etxekoen aurka jokatuko duela, Marokoren aurka. Ez dabil gehiegi jokatzen, azkeneko partiduetan jokatu du, baina titular okerrez banago partida bakar batean izan da. Azkenekoan akaso eta eskuin lateral bezala jokatu zuen. Baina, bueno, Kamerunek baditu jokalari onak, baita atzealdean ere, eta momentuz ez dabil gehiegi ere jokatzen. Halare hemen, pixka bat errepasatu ditzakegu, ez soilik bakarrik gaur egun Afrikako kopa honetan dabiltzan jokalariak,
baizik eta Afrikako kopatik pasatako euskaldunak. Ez dakit badakizun, Jose Mari, baina baten bat badago, eta edizio honetan ere bagenuen euskaldunik bertan. Bai, bueno, edizio honetan pentsatzen dut Jesus Ogono atezaina izango dela, Halaxe da. Ekuatore Ginearekin jokatu zuen, aurreko Afrikako kopan oso papelona egin zuten, Mhm. baina hontan egia esan ez dira bat ere finibili, ez dute garaipenik lortu, 6 gol jaso dituzte 3 partidoetan, eta nahiko itxura txarra emanez, kanpoan gelitu dira zoritxarrez. Bai, esango nuke bularrotzkeritan ibili direla edizio honetan Ekuatore Gineako jokalariak. Azkeneko partidan gola, 83 urte inguru dituen Emiliano Enzuek egin zuen, beraz, Horrelako pentsa. jokalari bai, bai. Halaxe da, oraindik ere Intercityn dabil jokatzen, beraz, okerrez banago azken denboraldian Jurgen Lokadia eta Emiliano Enzue batera jokatzen ibili ziren. Hau dela magia, baina bueno, esan duzu moduan oso txapelketa kaskarra egin du Ekuatore Gineak, baina esan duzu moduan edizio honetan genituen bi euskaldunak bertan zebiltzen jokatzen Ekuatore Ginean. Hasteko Jesus Obono, bera batan jaio zen Ekuatore Ginean, 2001 urtean, baina oso txikia zelarik Donostiara joan zen bizitzera, eta Donostian hazi eta hezitakoa da. Nola ez euskeraz ere oso ondo moldatzen da. Oso gaztea zelarik Antiguokoko Harrobian ibili zen eta ondoren Realean, baina benetan futbol profesionalera Alavesekin iritsi zen, bertara joan zen, Ibaiara, Realetik. Eta gila da, bueno, Alaveseko lehen taldean ez duela aukera gehiegirik izan, gainera Alavesek azkeneko urteetan bai Patxekorekin eta Sibirarekin oso atezain onak izan ditu, berak ez du aukera handirik izan, eta gaur egun Andorran dabil utzita. Naiz eta Andorran ere ez duen gehiegi jokatu, nahiko zorte txarra izan du. Azken momentuan ere Bartzelonak utzita Andorrara bidali zuelako atezaina. Zehazki izena ez dakit nola duen, badakit okerrez banago Hungariarra dela. E, Jakobisvili du izena. Nik gutxi dena ikusi dut, baina benetan ezagutzen dutenek esaten dute oso jokalari ona dela, 19 urte besterik ez ditu oraindik, eta esan bezala, Jesus Obonok jokatu ditu partida batzuk, baina momentuz oso gutxi. Hirugarren Afrikako kopa zen, beretzako, aipatu duzu moduan 2021 eta 2023 urteetan ere dagoeneko jokatu zuelako, eta 2023 urte horretan ikaragarrizko txapelketa egin zuen, kasu honetan ezin izan du gauza handirik izan, eta bere taldekide zen baita ere beste euskaldun bat. Kasu honetan Alex Balboa, Gasteizen jaiotakoa, 2001 urtean, ez du Rocky Balboarekin zerikusirik, baina, bueno, berare punta-puntako kirolaria. Aurreran hasi zen, jokatzen, eta ondoren Alaveseko Harrobian lehen taldera ere iritsi zen. Kasu honetan, bueno, Jesus Ogunorekin batera uste dut izan duela jokatzeko aukera Alavesen ere, baina, bueno, kasu nahiko antzekoa ez zuen aukera handirik izan Alaveseko lehen taldean, eta ondorioz aukerak kanpoan bilatu behar izan ditu, hasteko Hueskara joan zen utzita, bigarren mailara, bertan 13 partida jokatu zituen, eta iaz Holandara joan zen, Herberetako lehen mailan ibili zen, Almere Cityn, baina, bueno, lehen mailan jokatu arren azken postuan geratu ziren, eta beraz, bigarren mailara jaitsi ziren. Eta aurten, Lugon dabil jokatzen, 16 partidan, lehen federazio mailan, eta Afrikako kopatik kanporatu bezain laizzer, urtarrilaren 3an Meridaren aurka jokatzen zuten, eta bertan izan zen jokatzen. Beraz, bueno, Afrikako kopan aukera gehierik ez du izan, azken partiduan jokatu zuen, baina lehen bi partidetan minuturik gabe geratu zen Alex Balboa, baina Lugon, esaterako, oraindik garrantzia badu taldean. Hirugarren euskaldun bat aipatzearren, bota, ez dakit zerbait esan nahi zenuen, Jose Mari? Ez, besterik gabe, esan duzu Rocky Balboarekin zerikusirik ez daukala, baina bere lehengusua bada Javi Balboa. Lehenengo mailan karrera egin zuen, eta, bueno, Real Madriden lehen taldean jokatu zituen 14 partida, Racingen 32, Benfican ere jokatu zituen partida batzuk, beraz, bueno, bere lehengusua da, okerrez banago, Saba, uste lehengusua.
Bai, Eta, bueno, liga txapelketa badauka Real Madridekin, ez da gehiagiz jokatu, eta, bueno, karrera egundi egindako jokaria, beraz, hortxe, bai, Alex Balboaren lehengusua dela, Javi Balboa. bai, ez dakit karrera hobea egin duen txiringitu nala futbol zelaian bertan, baina bai, zuk aipatu duzu moduan, lehengusua da, bere lehengusua, eta Bai, hau edizio Madrilen jaiota. Bai, Madrilen jaiotakoa. bai, hau ez da Gasteiztarra. Ez dakit, baten batek, gogoan dut baten batek aipatu zuela inoiz Benficak egin duen fitxaketari txarrena dela, horrelako bideoren bat nunbait ikusi dut, baina bueno, noizbait Alex Balboa gurekin ere izan behar badugu, bazparestu gaizkitze egingo bere lehengusuaren inguruan, eta momentuz horrelaxe utziko dugu. Edizio honetan izan ditugun bi euskaldunak hauek izan dira, baina lehenago ere 2023. Edizioan esaterako beste euskaldun bat izan genuen, esango nuke guztietan akaso ezagunena dela, Iñaki Williams, Bilbon jaiotako Pantera. Bai, hainbat partida jokatu ditu ja ganaren selekzioarekin, ba, bueno, bere amaren jaioterria da, eta, bueno, horrelako gera, ba, ez zuen pasatzen utzi nahi, eta naiz eta aurten ez dauden Afrikako kopa, ba, hainbat txapelketa jokatu ditu, baina mundialean badaude, ez da? Ba, oraintxe zalantza Esango nuke daukat, deigarria da ez, Afrikako bai, beste kopan kasu bat. Gana bezalako talde bat ez egotea, baina adibidez bai, munduko kopan badaude, eta zehazki Kroazia, Ingalaterra eta Panamaren taldean daude. Beraz, bueno, Bueno, multzo zaila, baina badakigu aurten hirugarren dexente sailkatuko direla, beraz, aukerako egiko ditu mundialean. bai, hori da, aipatu genuen ez, aurreko saio batean, ez dagoela, bueno, ez dela bereziki zaila izango munduko kopako sailkapen talde horretan ba, hurrengo fasera pasatzea, azkenean hirugarren geratzen diren talde asko ere pasatuko direlako, eta kasu honetan ere, ba, nik esango nuke Panamaren aurka ganak irabazi dezakela eta kasu ba hurrengo fasean ere ikusiko ditugula, baina zuk esan duzu moduan aurten jokatzen ari den Afrikako kopa honetarako ez dute sailkapenik lortu eta bueno, ba Iñaki Williams kasu honetan Bilbon geratu da lasai Atletikekin, bueno, Bilbon baino gehiago oraintxe bertan Saudi Arabian dago, gaur bertan Egia da. Superkopa jokatuko dutelako Bartzelonaren aurka. Beraz, Bilbon lasai ez, baina, bueno, Ganane edo Marokon ere, kasu honetan ez, Ganarekin jokatzen. Hiru jokalari hauek dira historian zehar Afrikako kopa jokatu duten euskaldunak, baina beste hiru ere aipatu nahiko nituzke, naiz eta ez duten inoiz jokatu Afrikako kopa. Hasteko eta Iñakirekin ere azken saioan aipatu genuen, Jon Kuyami, Donostian jaiotako gizasemea, Ekuatore Ginearekin jokatu zuen askotan, baina ez zuen Afrikako kopa jokatzeko aukerarik izan. Egia da azkeneko ediziotan aipatu dugu, 2021, 23, 25 edizio hauetan Ekuatore Gineak jokatzeko aukera izan du, baina duela 15-20 urte ez zen ohikoa horrelako txapelketetan, eta Jon Kuyamik ere kasu honetan ez zuen Afrikako kopa jokatzeko aukerarik izan. Nik beranduxago jakin nuen, aurreko programan oraindik enekien, baina Jon Kuyami futbolean oso gaztea zelarik, Añorgan hasi zen jokatzen. Añorrako harrobian, Rezolan jokatutako gizasemea, gainera oso jokalari handia da, beraz esango nuke Rezolako zelaia txiki geratu zitzaiola. Zelaia ikusita nolako den, naiz eta duela urte batzuk baino pixka bat handiago den, ba, bai, oso txiki geratuko zaion, zalantza izpirik gabe, eta, bueno, ba, garai bateko futbolean, ez? Clemente gustoko zuen futbol hartan, nik uste moldatuko zela, Jon Kuyami. Bestetik, aipatu beharrekoa Maruan Sanadi, nola ez, Atletikeko Baita, jokalaria, Gasteizen jaiotakoa, 2001 urtean. Aurten esango nuke beretzako aukera oso polita zela, Marokorekin etxean Afrikako kopa jokatu ahal izatea, baina badakigu min hartuta ibili dela, orain ez dakit, oraindik uste esango nuke entrenatzen hasi dela, edo eta hasi zela duela esente, baina kasu honetan Afrikako kopako deialdian egoteko aukerarik ez du izan, eta
nik ere zalantza dut, ea naiz eta bera eguneko egunean egon, deialdi honetan sartzeko aukera izango lukean, eh? Azken finean, aipatu moruan, Marokok badituelako jokalari oso onak, bereziki goiko zonalde horretan, Elkabi ikusi dugu azken egunetan bitxirena sartzen, eta horre, bueno, kompetentzia handia izango du, baina esango nuke etorkizun batean, ziur aski euskaldunen bat ikusiko badugu Afrikako kopan, ziur aski Marwan Sanadi izango dela. Bai, oraintxe bertan, ez dakit beste kasuren bat agian eskapatzen bozaigu, eta atera daiteke, baina bere izen daiteke gertuen ibili daitekeena, baina egia da sekulako taldea daukala Marokok, hor aurrean batez ere En-Nesyri, El-Kabi bera Mendilibarren Olinpikoa jokatzen duena, gero ere Brahim, Real Madrilen, Abde Betisen izen handia dira, Europako Liga handietan jokatzen duenak, beraz zailaukiko du Bai. selekzioen leku egitea, baina bueno, seguro aukeraren bat edo beste edukiko duela, behintzat lagun artekoetan edo Euskalo, eta Atletiken Babelona egiten badu, aukera iritsiko zaio lehenago beranduago selekzioan, dudari gabe. Eta azkenik, beste euskaldun bat aipatzearren, Álvaro Jaló, daukagu. Álvaro Jaló, Hombre, egia da Madrilen jaiotakoa dela, 1989 urtean, baina bueno, oso gaztea zelarik, esango nuke oraindik aur bat zela Euskal Herrira joan zen, oker ez banago Basauri aldera joan zen, eta bertan bizi izan zen bere bizi guztian zehar, eta 16-17 urte zituela, proba batzuk egitera joan zen Portugal aldera, eta bertan eman ditu esango nuke bere kirol ibilbideko momenturik onenak. Oraindik ere gogora ezagun Atletikeko jokalaria dela, eta utzita da bilela Algarafa taldean. mhm, Aurten 10 partida jokatu ditu eta momentuz golik ez, bertako Katarreko ligan, eta 2005 urtean lehen aldiz Ginea Bisauekin jokatu zuen internazionalki, beraz noski, kasu honetan ez du sailkapen txartela lortu Ginea Bisauek, baina esango nuke etorkizun batean ere Afrikako kopa batean ikusteko aukera izango dugula Álvaro Jaló. Gogora ezagun, azken partida honetan ez, hau da, Palestinanen aurka Euskal Selekzioak jokatu zuen partidan ez, aurreko baina urtean, bai. aurreko partidan bai, Uruguayen aurka, debuta egin zuen, jokatu zuen, eta gola sartzeko aukera izan zuen, Sama Mesen. Bai, egia da hori egin Katarren dabil, Atletikek utzita, pixkat, bueno, ez dabil maila ematen dirudenez, Atletikek 15 milioi ordaindu zituen, fitxaketa garrantzitsua egin zuen joan den urtean, baina, Mhm. bueno, ez zuen esperotako maila eman, eta Katarren ere ez dabil ere behar bezain ongi, partido normalean titular, baina 10 partido bakarrik jokatu ditu, baina beste aulkitik atera eta beste askotan jokatu gabe, horrez, beraz, oso maila gora beratxu ematen ari da, eta ea Atletikek zer egingo duen berekin datorren urtean. Enez gogoratzen Algarafak orain erosteko aukera daukan, sesio eta gero, baina horrela jarraituz gero nik pentsatzen dut Atletiken bere etorkizuna Atletikek urruti egongo dela. Bai, zuk oso ondo aipatu duzu, nik ere esango nuke utzita da bilela. Bai, Katarren badakizu asko bizitzeta joten dira eta futbola bigarren plano batean uzten dute. Ez dakit bere kasua, baina askoren kasuan argi dago Katar, Arabia Saudi horrelako lekuetan, badakizu diruz ustelduta daude eta beste gabe. Bai, Hori da beraien bizitza. hortxe ari naiz Katarreko ligako golegile nagusien zerrenda begiratzen ari naiz. Eta besteak beste, Brahimi, Pablo Sarabia, Luis Alberto, Draxler, Joselu, Arabia. denetarik aurki dezakegu. Eta, bueno, Álvaro Jaló golegileen zerrendan ez dago, aipatu du moduan golik momentu zezturako sartu. Baina laizzer izango dugu bertan. Dudarik ez dute egiten. Afrikako kopako tarte hau, hementxe, utzi dezakegu ondo barituzu, Josemari, urrengo astean ere errepasatuko dugu, ea nola doazen kanporaketak, eta esan bezala, okerrez banago, bihar jokatuko dira, ez biharrez, ostiralean jokatuko da lehen kanporaketa, Mali eta Senegalen artean, arratsaldeko 5:00, Mm. ondoren 8:00 Kamerun eta Marokoren arteko partida,
eta larun batean geratzen diren beste bi partidak, Algeria, Nigeria arratsaldeko bostetan, eta larun bat arratsalde gau partean, hortxe, bueno, zerbeza batekin edo eta ikusteko moduan, zortziretan, Egipto Polikosta. Bai, bueno, lehen aipatu duzu Kamerunen boiomo dagoela, eta hori da orain euskal talde baten da bien bakarra, baina Mali eta Marrokon adibidez, Amari Traore eta Nayef Aguerd zeuden, azken urtean realeko jokariak izan zirela, eta bertan dabiltza orain, bat orain Marseillako Olimpiken Aguerd eta Mali eta Traore Paris Futbol Club taldean, Aguerd titular jokatzen ari da, Traorek sorik 4 minutu jokatu dituk Afrikako Kopa honetan, baina hortxe daude beste euskal zaletuentzat ezagunak izan gidezken pare bat jokalari. Bueno, hementxe utziko dugun ondo barituzu Jose Mari, Afrikako kopako kontuak, datorren astean ere aipatuko ditugu akaso, baina goazen aktualitatearekin ez, beste gauza batzuk ere izango ditugu eskuartean. Bai, bueno, adi egongo gara, final horrenetan geratzen diren partiduekin eta Afrikako Kopa, baina, bueno, gero gaur bueno, ditugu oporrak eta gero opor txiki batzuk gara liga jardunaldia auki genuen, baina, bueno, aipatzekoa gaur auki degula errege kopako zozketa, final zortzirenetako zozketa, atzo jokatu baizen Granada eta Rayo Vallecanok atzeratuta zeukaten partidua, Rayok bat eta 3 irabazi zuen, beraz gaur sartu dira denak zozketan eta zozketa egin da. Eta bueno, nahiko partida politak utzi dizkigu, horien artean Euskal Derbi bat, azken urteetan kopan desente jokatu den partidu bat, Reala eta Osasunaren artekoa izango dela. Bai. Anoetan. Baina okerrez banago, partida hauek laster jokatuko dira, datorren astean ez, datorren astean, bai. aste arte, asteazken eta ostegunean, oraindik ez da zehaztu momentuz, baina, da. bueno, hortxe Euskal Derbi hori dagoeneko klasiko bat da, erre kopan. Bai, egia azken urteetan desente jokatu da. Hor normalean esango nuke Realak irabazi duen partidua izan dela, naiz eta Osasunak finala jokatu zuen urte batzuk. Edizio horretan uste ez zuela Realaren kontra jokatu. Azken aldiz joan den urtean jokatu zuten, asteburuan bertan Sadarren ligako partidua Osasunak irabazi zion Realari, eta aste berdinean Anoetan kopakoa Realak irabazi zuen. Eta beste euskal taldea, beste bi euskal talde, Alabesek etxean jasoko du berriro ere Rayo Vallecano. Bueno, Alabesek zozketan eukitzen ari den zorte txar hori, lehenengo kontra jokatzen ari dela, behintzat, oraingoz bai Sevilla eta bai Rayo etxean jaso ditu, eta hori beti izango da abantaila. Beraz, partido aproposare Alabesentzat kopan ametsa egiteko, eta beste taldea Atletik izango da, Superkopako taldea denez, maila gutxiena daukan talde baten kontra jokatuko du, eta Kuko Zigandaren kultura leonesa jasoko du, jaso ez, bisita egingo du, Leoira, Kuko Ziganda Atletikeko entrantzaile eta jokari baia, beraz, bueno, horre egongo da berrelkartze hori, eta Atletikek, bigarren mailan sufritzen ari den taldeko baten kontra jokatuko du, baina gauzak ere nahiko ondo egiten ari den talde bat, beraz oso favorito da Atletik, baina ikusi beharko da, ze gertatzen den datorren asteko kanporaketetan. Bai, Atletiken kasuan dagoeneko bazekien Atletikek berago jokatzen duen talde baten aurka jokatuko zuela, eta zozketan hori izango zuela, Superkopako gainontzeko taldeen modura. Aipatu dugu gaur 8etan jokatuko duela Bartzelonaren aurka, ikusiko dugu, beti da pozgarria eta entzat, esango nuke motivazio iturri bat dela jokalarientzat final batetik partida batera egotea, aurkari zaila izango du, Bartzelonaren aurka esango nuke ziur aski Superkopako favorito handia izango dela, Flicken taldea, baina errege kopara itzulita, Leoneko kultural taldea, aste bukaera honetan Sanseren aurka jokatu zuen, bana berdindu zuten, azken momentuan pena, baina ezin izan zuen Sansek zuen utxeta bateko markagailu hori mantendu, azkenean banakoarekin konformatu behar izan ziren, baina, Atletiken kasuan ez usteko handirik ez, eta Alabesen kasuan esango nuke, final zortzirenak jakinda bai ala bai lehen mailako talde baten aurka jokatu hartzuela,
nahiko zozketa ona izan duela, ez? Etxean jokatzea eta Rayoren aurka, gainera Rayo ligan ez dabil fin eta Europan ere jokatzen dabil, beraz esango nuke, zozketa nahiko zorte izan duela zozketan eta Rayok akaso burua beste toki batean izango duela, dituelako ziur aski beste lehentasun batzuk. Bai, hala izango da, Rai Europa jokatzen ari da, gainera, bai, orain urtarrian beti izaten da nahiko egutegi estua partida askorekin eta bueno, talde bakoitzak lehentasunak emarrezko txapelketa bati edo besteari, eta bueno, bai, ikusiko da, datorren astean kopako kanporaketa, eta datorren astean hitz egingo dugu, ea zer gertatzen den errege koparekin, baina bueno, Mhm. aipatzer egin duzen, gero agin, bueno, azken momentuan errepasatuko ditugu beti bezala ligako datorren jardunaldiak, baina bueno, beti ukitzen dugu aipatzeko gure sare sozialetan beti gure asteko gomendiok ematen ditugu, eta pixkat zabaden, emango dugun gomendio baten horrean pixkat zabalago hitz egin nahi dugu, ezta? Eta Mhm. Biron Baionek partido oso garrantzitsua dauka asteburu honetan, Bordelen Frantziako ekipo handia eta kontra, Bordeleko Girondins, larun batean jokatuko dute arratsaldeko seiretan, Bordelen Baionako zale asko espero dira, hirugarren da Baiona 26 punturekin, Girondins lehenengo da 27 punturekin, eta talde bakarra igotzen da dator urrengo mailara, beraz oso partidureki espero da, eta bueno, zuk badaukazu gaur zerbait prestatuta, Bordeleko Girondinsen inguruan. Bai, esango nuke martxa honetan Euskaldunak munduan sekzio bat egin beharko dudala, lehen ere aipatu ditu dalako Afrikako kopan izandako Euskaldunak, baina pixka bat, partida guaitzakia izanik ez, Abironen bisita Bordelera, esan duzu moduan partida puska izango da, larun bat arratsaldean, hasi naiz begiratzen ea telebistan ere ikusteko aukera izango den, eta ziur aski TV zazpi katean ikusi daiteke, ez dakit zehazki online ikusteko aukera izango dugun, baina, bueno, gainontzekoan ere adibiliko gara eta aipatu duzu moduan taldeak Abironek Baionatik bertatik autobus zerbitzuak eskaini zituen eta autobusen bat bete da, baina gainontzekoan Euskal Herritik Bordelera hurbiltzeko asmoa dutenentzat, oraindik ere sarrerak eskuragarri daude, 8 eurotan Baionako zaletuentzat, beraz 8 aukera ona larun bat arratsalderako. Baina hau esan da, aipatzen ari nintzen moduan, pixka bat errepasatu dut, Bordeletik pasatako Euskaldunen zerrenda, eta egia esan, nien nintzen konstiente, edota enekien hainbeste Euskaldun pasa zirenik Bordeleko taldetik, eta ez hori bakarrik, historian zehar, garrantzia oso handia izan duten jokalari eta entrenatzaileak dira, Euskaldunak kasu honetan Bordeleko Girondin zen, eta beraz, pixka bat errepasatu ditzakegu. Hala ere, errepasatu horretik, Jose Mari ez dakit baten bat bururatzen zaizun, Bordelen ibilitakoa eta Euskalduna, nik esango nuke bat badagoela oso ezaguna, bereziki hor 20. Mende amaieran bertan hasi baitzen jokatzen, gero atletikera joan zen jokatzera, baina atletiken gutxi iraun zuen eta urte asko egin zituen esaterako Alemanian, Bayerren. Bai, Vicente Lizarazu zariko zera, okeraz Halaxe banago. da. Mhm. Bai, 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 jokari puskari esan, sekulako ibilbidea egin zuen Europan, munduko txapeldun Frantziarekin, okerrez banago, bai. Europako txapeldun ere bai, gero Bayerrekin ez dakit, txapeldun liga iraztea itxi zen, Esango nuke finala galdu zuen baietz. akaso, bai, agian bai, Bai, esango nuke baietz. baina bai, sekulako ibilbidea egin zuen jokaria, eta ez dakit nungo den, oraintxe, dizerazu iparraldekoa, naiz joatzen Bai, Baionarra bera den, edo Donibane Loitzunen jaioa. Donibane Loitzunekoa, bai. 1979 urtean. Hmm. Dirudienez Bai, bera Hendaian hasi zen jokatzen, Eglatins taldean, baina oso gaztea zelarik iritsi zen Bordelera, eta bertan 8 denboralditan 300 partida baino gehiago jokatu zituen, beraz, mito handia Bordelen. bai, kersten ibilbidea egin zuen. Eta gero, zein gehiago gogoratzen dudan galdetu didazu, eta pixka bat, Badago oraintxe, beste bat, hau ere 20. Mende bukaeran ibili zen Bordelen, baina urtebetez bakarrik egon zen, utzita,
baina ondoren entrenatzaile moduan ere oso ibilbide oparoa egin du, eta Abiron Baioneren estadioak bere izena du. Esaterako. Apiren Baioneren estadioa, zein da orain bai. Baionan jaiotako giza semea, Didier duela Deschamps? alaxe da, bai, Ah, bai. bale, bai, bai. Bai, Didier Deschamps, mila bederatziehun eta laurogeita hamaika denboraldian, ibili zen bertan utzita, eta hogeita hemezortzi partida jokatu zituen. Berare, bueno, Abironen hasi zen bere kiroli bilbidean, Arrobian jokatu zuen, Mhm. naiz eta gero oso gaztea zelarik Nantesera joan zen. Baina nik esango nuke bi adibide hauek direla, ez? Ezagunenak, euskal jokalariak bordelen ibilitakoak, baina atzera bagoaz, egia esan ikaragarrizko historiak aurki ditzakegu hemen bordelen, eta hasiko naiz lehengoarekin, izena aipatuko dizut, eta ea ezaguna zaizun. Benito Díaz Iraola. Benito Díaz, Realeko jokari handia izan dakoa, ez dakit bera den. Bai, halaxe da, Realeko jokalari handia izandakoa, eta ez hori bakarrik, Entrenatzaile ere, bai. entrenatzaile ere bai, Bai. Realean partida gehienetan entrenatu dituen entrenatzailea da, guztira 391 partidatan izan baitzen Realeko entrenatzailea, beraz, Mhm. bueno, historio handia du Realean, baina, eta berak oso historia berezia du, mila bederatziehun eta hogeita bederatzi urtera arte Realean aritu zen entrenatzen, eta ondoren bertako denboraldia amaituta, mila bederatziehun eta hogeita hamar urtean berak erabaki zuen pertsonalki futboletik pixka bat aldentzea, eta beste negozio batzuetan hasi zen. Besteak beste, Wikipedian jartzen duenaren arabera, ba, naranja salmentarekin hasi zen, eta bereziki naranja horiek Frantzian saltzen zituen, eta horrela hasi zen, lanean hogeita hamarreko hamarkada horretan, baina noski, gero mila bederatziehun eta hogeita hamaseian, denok ezagutzen dugun Espainiako Gerra Zibila hasi zen, eta bera, pixka bat, gerra horretatik ihes egin nahian, Hendaiara joan zen, bizitzera, eta hemen oso deigarria da ze gertatu zen. Bera Hendaian zegoen, errefuxiatu moduan, eta lanik topatzen ez zuenez, pentsatu zuen, ideia ona izan zitekeela, bertako egunkari batean, iragarki bat jartzea. Eta horixe bera egin zuen, iragarkia jarri zuen egunkarian, eta jarri zuen Benito Díaz, Realeko entrenatzaile izandakoa, eh, juvenil eta talde kadete baten formakuntzaz arduratzea gustatuko litzaidake. Horrelako iragarki bat jarri zuen, egunkari batean, eta, bueno, arrakasta izan zuen. Zergatik, bordelen hori irakurri zutelako, eta hasiera batean nik esango nuke akaso gezurra zela pentsatzen zutela, baina ez, Benito Díaz bera zen, eta horrela iritsi zen bordelera. Horrela, mila bederatziehun eta hogeita hamasei urtean, Girondins de Bordo taldera iritsi zen, eta gainera kuriosoa da, bera iritsi zenean, eh, Girondinseko lehen entrenatzailea izan zelako. Zergatik, lehenago, Bordeleko Girondins nolabait bi taldeko osatzen zutelako, eta ondoren fusio horren ondorioz, mila bederatziehun eta hogeita hamaseian sortu zen Girondins, baina momentu hartan, oraindik ez zen talde profesionala, talde amateurra zen, eta Mhm. bertako liga amateurra irabazteko gai izan ziren, dirudienez ikargarrizko ikuskizuna eskaintzen zuten, eta datorren urtean datorren denboraldian, hogeita hamazazpi, hogeita hemezortzi denboraldian, Frantziako federazioak talde profesional bezala onartu zituen, eta bigarren mailan jokatzen hasi ziren. Hala ere, gure lagun Benito Diazek, bazituen kontaktu asko, jokalari euskaldun asko ezagutzen zituen, eta berekin batera joan ziren, Jaime Mancisidor eta Santiago Urtizberea, bi jokalariak, biak Irunen jaiotakoak, Jaime Mancisidor mila bederatziehun eta hamar urtean, Santiago Urtizberea mila bederatziehun eta bederatzi urtean. Jaime Mancisidor Real Unioneko jokalaria izan zen, Bordelara joan Mhm. aurretik, eta gero Realeko jokalari ere izatera iritsiko zen, eta Santiago Urtizberaren kasuan, berare Real Unionen ibilitakoa.
kontua da, ba hori, hiru euskaldun ibili zirela hor hogeita hamarreko hamarkadan bordelen, eta ez hori bakarrik, mila bederatziehun eta berrogeita batean, ba, klubeko lehen kopa irabazteko kapaz izan ziren. Beraz, hortxe lehen hiru euskaldunak, hogeita hamarreko eta berrogeiko hamarkada horietan, historikoak izan ziren, eta gainera, Santiago Urtizberearen kasuan, ez soilik jokalari, baizik eta gero, beranduxeago, ba, bordeleko Girondinseko entrenatzaile izatera ere iritsi zen. Beraz, batez ere, esan bezala hor, bordeleko Girondinsen lehen urte horietan, historiako lehen urte horietan, ba, Euskaldunak ikaragarri garrantzitsuak izan ziren. Bai, benuke esango, aipatu dituzun izenatik hori Benito Diaz ezaguna hitzait, Realeko jokalari handio, izen handi badalako Realaren historian zehar, baina enekien bere ibilbidea, bordelen eman zituen urte horiek, eta bueno, bai, azkenean, bueno, Bordelen Euskal Herritik gertu dagoen hiri bat da, gutxi gora bera, eta, bueno, ba, bai, seguro pentsatzen ditugunak, baina pertsona jende euskaldun gehiago pasa dela bertatikan. Bai, oraindik beste hiru zerrendatzea falta zaizkit. Beraz, pentsa, Mhm. hirurogeiko hamarkadan, errenterian jaiotako Angel Segurola Olarreaga, ibili zen Bordelen, bera ere Gipuzkoarra eta Realean ibilitakoa. Ondoren, Real Madrilera joan zen, bertan ez zuen aukera handirik izan, eta Sevillara joatea erabaki zuen, eta Frantziara, Bordelera kasu honetan, ba, 71 urtean iritsi zen, eta bertan bi denboraldi egin zituen. Ez Mhm. zuen gehiegi jokatu, baina talde horretan ere beste taldekide euskaldun bat izan zuen. Kasu honetan, Andre Altuzarra Txuri Berri. Bera, Barkosen jaiotakoa, Zuberoan, Iparraldean, mila bai. bederatziehun eta berrogeita bi urtean. Nik esango nuke, ikusi dudan lehen jokalari profesional zuberotarra dela. Bakigu Hm. zuberoan esaterako errugubi jokalari asko daudela, pelotariak, baina jokalari profesionala futbolaria kasu honetan ezagutu dudan lehena da, eta historia oso deigarria dauka, eh? Bera esan bezala 42 urtean jaio zen, Barkosen, bere kirol ibilbidea Pauen hasi zuen, Pau FC taldean, gaur egun Ligue 2 mailan dabilen taldea, eta ez futbolean bakarri, baizik eta pilotan ere ibiltzen zen, eskupilotan, eta pentsa, lau aldiz izan zen Frantziako txapeldun joko garbian eta errebote modalitatean. Ostra. Hau pilotan, eskupilotan. Eta ondoren, ba, 71 urtean, Angel Segurola bezalaxe, Bordelera iritsi zen, Bordeleko Girondinsera, eta bertan bi urte egin zituen. Baina, zoritxarrez, mila bederatziehun eta hirurogeita zazpi urtean, Logroñeseko jokalari zela, ba, auto-istripu batean zendu zen, 25 urte soilik zituela. Beraz, bueno, historia deigarria, berezia, baina zoritxarrez, ba, oso goiz, oso gaztea zela zendu zen, baina, bueno, toki guztietan irakurri duaren arabera, kirolari oso fina zen. Ez futbolaria bakarri, baizik eta, bueno, eskupilotan ere oso ondo moldatzen omen zen Andre Altuzarra. Hainbat aliz izateko pelota modalidade desberdinetan Frantziako txapeldun. Kirolari fina, izan beharko litzake, bai, bai. Ba, bueno, egia esan pena, zenbat, konturatu gabe da, zenbat, ez behar galtatzen diren errepidetan, beraz, ere, Josu, zu ana eta asko ibiltzen zela, kontu zibili, kotxean eta, batzez ere egun hauetan, Bai, botatzen ari den izotzare eta Euskal Herrian, ondo nago bai. mentxe, etxe barruan egia esan. Bai, eta esan duzuna, Gabonetan gainera horrelako ez beharrak ere asko gertatzen dira, azkenean mendik handiko ona ibiltzen garelako, eta gainera askotan ba, eguraldi txarrarekin. Beraz, beti, ba, bueno, errepidetan goazenean, kontu zibili behar gara. Eta orain, Euskal Jokalarien zerrenda amaitzeko, azkenekoa, Bernard Michelena litzateke. Mila bederatziehun eta berrogeita bi urtean Neuli Entel herrian jaiotakoa. Herri hau Frantzian dago, Paris iparraldean. E, Zalantza izan dutea zerrenda honetan sartu bala ez.
bere inguruan informazio gehiegi ez dagoelako, badakit atezaina izan zela, eta adibidez, Girondin zen 75 eta 72 urteen artean ibili zela jokatzen, atezain moduan, esango nuke bigarren atezaina zela, ez zituelako partida gehiegi jokatu, baina Euskal Herriarekin duen harremana topatu dut, berak egindako hainbat elkarrizketetan. Berak esaten duelako hainbat elkarrizketetan, Euskaldun ona naizen moduan, txikitan Euskal pilotan eta errukbian aritzen nintzen, eta eskuekin oso trebean nintzen. Horrek esango nuke ondoren, atezain moduan ere asko lagundu didala. Egia da bere kirol ibilbidea honek ere Baionako Abiron taldean hasi zuela, baina ez dut topatu ea noiz iritsi zen Euskal Herrira, oso gaztea zenean, abizena ere euskalduna du, baina esan bezala, Bai. Frantzian jaiotakoa eta gero akaso esango nuke oso gaztea zenean, aurra zenean, Lapurdi aldera etorritakoa dela. Eta hauek dira, Bordeletik pasatako euskaldun guztiak, baina esan dugun moduan, garrantzi handia izan dutenak historian zehar, bai tituluei dagokienez, bai partidei dagokienez, bueno, momentu oso garrantzitsuetan iritsi zirelako Girondinsera, eta, bueno, esaterako webgunean ere pixka bat begiratzen badugu, bai Santiago Urtiz berea, Benito Díaz eta konpainia, leyenda moduan tratatzen dituzte. Bai, bueno, bai, azken esan dakoa, Bordele azkenean Euskal Herritik gertu dagoen hiri bada, hiri handi bada, geroz eta azkunde handiago okiko zuen futbolean historian zehar, Benito Díaz eta hauek iritsi eta gero, oraindik eta talde handiago izango zen, eta bueno, azken urteetan naiz eta ez beharra handio bat eduki duten, beti izan da Frantzian puntako taldetako bat. Eta bueno, beti dago ondo jakitea ez, Euskaldunak ehortzen nola ibili diren talde horretan, eta bueno, bizitza, beraien kirol bizitza aurrera ateratzen. Eta bai, lehen galdetu diazu, ez ze pixkatzea joari Euskaldun ipatu nitzazken, lizerazuz gain, bueno, azken aldian bai gogoratzen ditu dela, bueno, Atletiken arrobian dagoen Bilbao Atletiken Luis Jean Johaneko, Bai, orain Bordelen, Baiona jaiotako muti ere, Bordelen arrobietik fitxatu zuen Atletikek bere arrobirako, ez zuen lehenengo mhm, mailan lehenengo taldean debut egin, baina bueno, eta gero bestea, bueno, Errioxarra zen, baina gazte-gaztetatik Realaren arrobian, Rubén denbora bat Pardo, ere eman zuen Girondesen, Ruben Pardo, hala da. bai, Eta bueno, hori ere, pixkat, bueno, Euskal taldeekin eta lotura duten jokariak bertan ibili dira. Eta bueno, nire azkenean ere, bueno, helmuga hon bat iruditzen zait, Euskal jokari bat entzate du, azkenean, bueno, etxetik gertu jarraitzen duzu, mhm. agian ere sekulako aldaketa ez dezu eman nahi, eta bueno, aukera daukazu orain ez, baina azken urteetan mintzat ere lehenengo mailan eta maila altuetan jokatzen jarraitzeko, eta bueno, Bordele berezelako leku bat, ez dakite egon da zauden, ni aspaldi ez, baina bai, eta oso hiri interesgarria da, polita, eta esan bizitzako leku hona iruditzen zait ere bai, udola zain. Ez, naiz egon, joango nintzake gustora, baina, bueno, bene zerrendan ere apuntatuko dut, joateko moduko hiri bat bezala. Eta oraintxe konturatu naiz, Euskaldunen zerrendan azken saioan aipatu genuen jokalari bat. Falta zaidala, Bordelen ibilitakoa. Jesus de Lima, nola zan hau? Jesus ez. Marvin de Lima. Marvin. Bai. Gainera noski aipatu nuen hori zela bi taldeen arteko konexio bat, bera gaur egun Abiron Baione taldean dabilelako, eta beraz, bueno, zerrenda honetan ere gehitu beharko dut, Marvin de Lima, eta larun bat honetan bere talde ohiaren aurka. Jokatu beharko du, Bordelen. Gola ospatzen duen, ikusi beharko da, bere zalego oiaren aurrean. Gustatuko leitzaiguke, bai, gainera guk, bueno, zuk aipatu zenuen lehen saiotan, Gerard Lopezek talde hau goitik bera desitxuratu duela, talde historiko bat izatetik gaur egun Frantziako laugarren mailan jokatzera, Nazional B mailan, baina bueno, guk ere pixka bat gazteagoa ginela ikusi genuen Girondins Txapeldunen ligako final laurdenetan, okerrez banago Bai, uste Olimpik Lyonen baietz. aurka, Txamak, Plasil eta konpainiarekin, Hala da, Ta- talde, Gurkuf, eta bai. talde bikaina zuen, eta pentsa, ez dira hainbeste urte pasa geroztik, ama bost, amasei urte pasako dira, ziur aski momentu hartatik, eta gaur egun oso momentu kaskarrean, baina guk naiz eta honena opa diogun Bordeleko Girondinsi, larun bat honetan sentitzen dugu, baina Abironekin goaz.
Bai, zarantza izpidi gabe. Egia esan, joteko aukera aukiko banu, ere guztua ikusiko nuken partidua da, ezin izango dut, larun bat baina egia esan oso partido interesgarri izango da, zelai, sekulako zelai moderno batean, Baionarentzat galtzeko ezer ez daukan tal partida bada, eta ea irabaziz gero, bigarren sailkatua den, oraintxe ez dut gogoratzen ziren bigarren sailkatuak ez badu irabazten, lider jarriko da, beraz, sekulako aukera Baionarentzat, eta ea larun batean seietan, ba, garaipena atera dezaketen. Bai, Larroix taldea da bigarren postuan dagoen orain, Girondensekin berdinduta. hori da. Beraz hori, Naima amaitu duzu beraz Bordelerekin, Bai, oker ez banago, bai. Hala da, ba, beste konturen bat suertatzen dut zaigu, ba, bueno, asteburuan datu zen gainontzeko partidak errepasatuko ditugu. Primeran. Bai, aipatu bezala Atletikek gaur jokatuko du Superkopa ez dagoelako jardunaldi hortako liga partidua jokatu baitzuen abenduan, Mhm. Bartzelonaren kontra okerez banago izan zen? Bai, badakit haien artean jokatu behar zutela, jardunaldi hartan, beraz, Mhm. ez dakit Real Madrilen aurka izan zen, Barcelona, orain nahastuta nabil, baina Bai, ni ere bai, esango nuke, esango nintxe Bartzelona dela esango nuke, baina bai, nik uste bai, eta 0-ak 22an lau eta gutxi irazizion Bartzelonak Atletikik, ez dakit bai. partidu hori izan zen, ez detan kasartu nahi. Beraz, bueno, baina bai, Atletico Madrid, Real Madrid, Barcelona eta Atletikek jokatu dituzte jaunaretako partiduak. Mhm. Eta, bueno, lehenengo mailako jardunaldia, ostiralean Realak irekiko du. Urtarrila, Ostriola behatziak Getaferen zelaian, edo zer espero daiteke Getafe Reala bat, eta Egia Bos Real, gradu zero azpitik, akaso? bai, Bordalas txorakeritan, Alanion txorakeritan, Reala nora ezean, ez da ikusi ditugu partiduak. Egia da Realak ez dugu aipatu, baina entrenatzaile berria dauka, Pellegrino Matarazzo estatu Bai, batu italiar jarriko estatu batu eta bueno, Atletico Madriden aurkoa alengoan itxura hobea eman zuen Realak, bai, pixka zalantzari bat, gabe. bai, pixka bat bi euskarrirekin bezala jokatu zuen gehiago Mataratzok, Braisi askatasun gehiago eman ez aurrean Oiarzabalekin, da bueno, ikusi beharko da indikan lehenengo partidu izan zen, ea etxetik kanporen ona modatzen den Reala, ze azken aldian etzebien bat ere fin, baina bueno, ostiralean irekiko du jardunaldia Realak, 15. postuan dela oraintxe 18rekin, Getafe 10. da 21ekin, beraz Realak 5 postu aurrera dagoen talde bat berdindu dezake parte irabazten. Orduan hori liga oraindik asko falta da, baina oso estututa dago dena, beraz Realak garaipena lortu dezaken Getafen. Larun batean, bi partido jarraien ukiko ditugu, Alabesek bisita oso zaila egingo dio Villarreali. Villarreal sekulako denboraldi egiten ari den Villarreal, 3. postuan da 38 punturekin, eta Real Madrid eta Barcelona baino bi partida gutxiago ditu. Beraz, Real Madrid, bi partiduek iraziz gero Real Madridetik puntu bakarrera jarriko litzake, eta, bueno, ba, Alabes badakigu, aurten maila honeren atxedan ematen ari dela, naiz talengoan ez zuen Nobidoren kontra irabaztea lortu. Beraz, bueno, partido zaila, baina partidak jokatu egin behar dira. Beti da hori, eta Alabesek zerbait atera zaken zeramika futbol zelaian. Bai, Villarreal, ez dakit, munduko talderik onena dela dirudi ligan, aldiz kopan kanporatua geratu da eta txapeldunen ligan ere oso gaizki dabil, baina ligan geldi ezin, partida zaila izango da, baina, bueno, nor daki. Bai, beraien historiako liga txapelketa zira honain egin dute, baina, bueno, ikusi beharko da. Gero jarraian, seiterditan Osasuna jokatuko du Montiliben, Gironan, bueno, jetxiera postuetatik ateratzea lortu duen Girona bat, Mhm. bere etxetik kanpo bere bi azken partidak irazi dituelako. Etxean ez zebien gehiagi asmatzen ari, baina etxetik kanpo azken bi partidak irazi ditu, taldeak ematen du bere egoera kaskarrari buelta eman diola, beraz oso partido parekatua. Berriro ere, Osasuna 12. da, Girona 17. 5 postuko aldea dago, baina puntu bakarra beraien aldea artean, beraz Osasunak galtzen badu ere arazoetan sartu daiteke, beraz, ikusi beharko da ze gertatzen den Montilibin igandean, baina oso partido parekatuak teorian izango dira ligan asteburu honetan datozenak.
Bigarren, Diotenez, bai. Diablito Etxeberri iritsi daiteke Gironara, ezta? Momentuz ez da itxi esango nuke fitxaketa, baina bueno, Girona bakigu City Group taldearen barruan dagoela eta gauzak gaizki doazenean edota noiz behinka ba, horrelako trikimailuak egin ditzakela. Bai, bai, gertatzen da, bai, badaukate orain zentrala Vitor Reis Brasildarra aurreko neguan ia 40 milioi ordaindu zituela Manchester City, eta orain utzita dauka Gironan, eta orain beste jokari honekin, beste gutxi jokatzen ari dan, eta, Hmm. bueno, badakizu, gai komplikatua, eta bueno, nien naiz oso zalea gauza horienak, baina, bueno, honengoz behimenduta dago, eta Gironak etekina atera dezake horrelako Bai, fitxaketetaz. bai. Bueno, eta bigarren mailara joaten, bi partiduak ere jarraien aukiko ditugu larun batean. Lehenengoa Sanse izango da jokatzen larun batean lauak eta laurdenetan Albaceteren kontra. Etxean, zubietan, okerraz banago, ja galduta nago, Sanseren etxea zein den, baina uste, dut zubietan jokatzen dutela. Ni ere galduta Bueno, nabil, egia esan. Albacete kopan papel hona egiten ari da, Real Madrid tokatu zaio, baina ligan hortxe dabil. Sanse jetxira postuetako lehenengo taldea da, 22 punturekin, Albacete bi postu gorago 23rekin. Sansek irabazten badu, kriston salto ematen du, Albacete Mm. pasa egiten du, eta berriro aterako litzake jetxira postuetatik. Bueno, aurrekoan itxura hona emanez Leonen ez zuen galdu, baina berez irabaztekoa zen partida bat, eta bueno, baina azken bi partioak etxetik kanpo puntua batzea lortu, lehengo irabazi eta gero puntu bat batzea lortu zuen, baina egia da etxean azken biak galdu egin dituela. Ba bueno, ikusi beharko da ea etxeko ba, koska txiki honi buelta baten dion Sansek, eta atera daiteken jetxira puestoetatik. Eta jarraian, Eibarreko joatuko du 6:30 Burgosen. Burgos oso denboraldion egiten ari den Burgos bat, 10. postuan da, 29rekin, playoffetatik 3 puntuetara, Eibarra egia da 24rekin jarri da 13. Azken bi partidak irabazi dituelako etxean, denboraldi hasieran aipatzen genuen Mhm. Eibarren puntu denak ipurban batzen ari zela, gero oso kobazuru ilun baten sartu zen, baina berriro buelta eman diola, Valladolid 3-0 irabaziz eta Miranda silengoan 2-1, beraz, bueno, berriro ere jokatuko du Burgosen kontra orain kanpoan, ea kanpoan ere itxura hobetzen duten, eta bi euskal taldeak bigarren mailan ere goraka dijoazen pixkanaka. Bai, eta, bueno, amaitzeko beti bezala goazen Ipar Euskal Herrira, zehazki Lapurdira, Abiron Baionaren partida aipatu dugu, baina berriz ere errepasatzearen larun batean jokatuko du, arratsaldeko 6-an Bordelen, eta Nazional hiru mailan Angeluko Jenet taldeak Toulousera joan beharko du, Toulousen bigarren taldea bisitatzeko, igandean ordu biterdietan, ordutegi nahiko arraroa, Petrola, bai. baina, bueno, lidertzan jarri nahi badu, ba, Toulousen ere irabazi beharko du. Aipatu genuen, 6 puntuko isuna jarri ziotela, eta orain 18 puntu dituela, baina berez ikaragarrizko denboraldia egiten ari da, 24 puntu Mm. lortu ditu, baina 6 kendu dizkiote. Eta hemen ere nazional bi mailan gertatzen den moduan talde bakarra igotzen da, baina Angeluko Jenetek dinamika honetan jarraitzen badu, ba aukera asko izango ditu. Bai, ba, sorte guzti ere Jonetik, esan bi Ipar Euskal Herriko bi euskal taldeak, ba, bueno, Jeneten taldea, kasuan bigarren taldea izango da, baina Toulouse ere beste historiko bat, Frantzian, oso beti oso arrobi deigarri auki duena, beraz, seguruenik, nik gauza handirik ezagutu gabe, ba, Toulouseen bigarren taldeak seguro talde ona izango dela, eta jokari gazte, eta etorkizun handia daukate jokariz beteta, beraz, sorte guztiare Angeluko Janeti. Bai, lehengoan esaterako Euskal Herritik Kataluniara itzultzeko Frantziatik itzuli nintzen, eta Tolosatik edo eta Toulousetik pasa ginen. Eta beti iruditzen zait deigarria, bueno, errepietik zoazenean estadioa iaia ikusten baita, baina ez Bai. dakienentzat, ba, Toulousen estadioa hirian bertan dago, hiri erdigunean, baina uharte batean. Ez Non dakit gogoratzen hori. inoiz ikusi duzun, baina, bueno, Google Mapsetik edo begiratu dezakezue, hortxe ibaiaren alboan dago, hor meandro batean edo,
eta uarte txiki batean kokatzen da estadio polita, egia esan. Baina, bueno, azken urteetan ere Toulouse sufritzen dabil, Ligan mailan mantentzeko, beti dabil hor jetxira postuetatik oso gertu. Baina kasu Aurten honetan, hobeto dabil. Bai. bai, bigarren taldearen aurka, jokatu beharko du Angletek eta ez lehen taldearen aurka. Hori hau izan da, besterik gabe, lehen saioa. 2026 urteko lehen saioa. Bai, gainera esan dugu, ez, 10. saioa dela, esango nuke saio polita izan dela, ez akaso 10 bat emateko moduan, baina bueno, beti bezala badakizue, gaizki esanak barkatu mesedez, eta ondo esanak, baten bat ondo esan badugu, gogoan hartu. Hori da, datorren astean badakigu. Liga txapelketa, Superkopa ere ze pasatzen den, Errege Kopako kanporaketak eta bere alokiko dugu hurrengo zozketa, beraz, txapelduna liga ere itzuliko da, Afrikako Kopa, egia esan futbola ez zaigu faltako, eta gu beti gogotsu. Horixe da, 2025 amaitzea plazer bat izan zen zurekin, baina 2026 hastea are politagoa izan da, beraz, eskerrik asko Jose Mari, eta hurrengo astera arte, ondo izan. Hori da, Josu, besarkada bat eta hurrengo astera arte. Baloiaren atzetik doaz hogeita bi, jokaldi bikainak da 11 opari.